Kaixo. Selektibitatean askotan ateratzen den ariketa bat ebatziko dugu edo gitxienez planteatuko dugu ulertu dezagun orain arte ikasturte guzti hauetan ikasi ditugun gauzak beharrezkoak direla eragiketak ebazteko. Askotan esaten dudan moduan, gaur azaltzen dizuedana bihar ulertzeko erreminta izango da. Hortaz, gaur saia zaitezte ondo ulertzen, bihar hobeto ulertzeko azaltzen dizkizu egun gauza berriak. Begira. Ariketa mota honetan badaukagu masa daukan karga bat, ari batetik eskegita eta eremu baten barruan. Orduan, ari horretan eskegita dagoen masa horren gainean eragingo dituzten indarrak izango dira. Pisua, indar elektrostatikoa, kasu honetan aruntza dela, karga positiboa dalako eta eremua aruntza dalako, eta ariaren tentsioa. Eta esaten badigute, orekan dagoela, orekan baldin badago, laugarren mailan estatika ikasi genuenean, ikusi genuen oreka emoteko indar guztien batuketa 0 izango da. Kasu honetan indar guztien batuketa 0 izango da. Momentu hori buruz ez dugu zer izango, eskegita dagolako eta orekan dagolako. Zer egin behar dugu? Egin behar duguna da, indar guztiak X eta Y ardatzetara eroan eta gero ardatz bakoitza bere aldetik aztertu. Hona ekartzen badugu, hemen gertatzen dena, zer daukagu? Masa hor, eskegita dau, soka batetik, Y ardatzean beruntza P daukagu, X ardatzean eskubitarantza indar elektrostatikoa eta tentsioa hemen planoan galduta. Egin behar dugun lehenengo gauza da, honen proiektzioa eta honen proiektzioa hona ekarri, hau izango da T bider hemen ukitzen dagoenez koseno teta, eta Tx izango da T bider seno teta, eta orduan egingo duguna orain izango da indar guztia jarri P F T coseno teta eta T seno teta. Orduan, X ardatzean zer daukagu? T seno teta izango dela Fe. Eta Y ardatzean daukaguna da T coseno teta izango dela berdin P. Zergatik, hau honekin anulatzeko eta hau honekin ez estatzeko, indar guztien batuk eta 0 izateko, berdinketa hauek egon behar dira. Eta badakigu tangentea badela seno zati koseno. Orduan egiten badugu bi hauen arteko zatiketa, T seno teta zati T koseno teta berdin Fe zati Q. Zati P. Orduan T eta T badoaz, tangente teta berdin Fe zati pisua. Eta hemendik erantzun dezakegu behar dugun guztia. Batzutan galdetuko digute zein dan indar elektrostatikoa, edo zein izan behar dan pisua, edo zein angelurekin geldituko da orekan intentsitate zehatz batekin, hemendik ja atera beharko dugu behar dugun guztia. Beste batzutan igual galdetu egiten digute zein dan bi plaken arteko potentziala. Orduan, atera behar dugu intentsitatea, hemen tangente teta berdin Q bidere zati P baldin bada, hau ebazten badugu, gero gogoratu behar dugu, delta V badela E bider D. Jesus. E bider D. Eta hortik atera dezakegu, ematen badigute plaken arteko distantzia, zein da, hainbat gauza kalkulatu dezakegu. Así que,